Kolonbiako Nariño departamentuan bizi da gaur egun Asier Elosa Arrasatearra, Mundukide Fundazioantzat lanian dihardu eta 2 urte daramatza herrialde hartan bizitzen, 2018ko irailetik hain zuzen. Atzaldeon, Asier! Atzaldeon, bai, atzaldeon. Zeuretako egunon, ezta? Hemen, bai, hemen amarrak di, Ze modu zabitz Kolombia alde hortan, Asier? Ondo? Ondo, lasai. Gaur uste dela 100. eguna konfinamentuan gazela, baino lasai, bestela lasai. Zein ja Kolombiaren egoera, herrialdeak bizi dagoen egoera gaur egun? Bueno, ni Kolombian paston bizinaz, osea, Pasto da justo Kolombiako hegoaldean dagoen departamentua. Osea, guia Ekuadorrekin mugan gara. Hortan, egia da, geopolitiko gero oso urruti geratzen dela Bogotatik. Eta hemen egoera gutxi hau notatzen da, ez da notatzen, baina hemen ez da igertzen hola lasaitasuna dago, hemen lasaitasun handia dago. Baina, esan duzu, 100. egunaia konfinamenduan, hori da neurri batzuk behintzat hartu diala herrialdean. Hombre, hemen gertatu zena izan zen, hasi zenean ja, Espainian da hola, hasi zenean ja konfinamentuan, hemen oso egun gutxitara ja konfinamentuan sartu ginen, bai, neurria oso azkar sartu zen, ondikan kasurik ez dagoela, adibidez gure departamentuan ez dagoen kasu bat bez, eta ja konfinamentuan sartu ginen, hortan horrek bai egin dau, jendea gutxiago kontagiatzea. Pasatzen dena da, gero hasi denean liberatzen, orduan hasi die kasuak. Ez naiz da konfinamentuan egon, baina bai jendea joan leike lanera, eta hortan da konfinamentu bat, pixka eta arraroa. Segun ze lekutan estriktoagoa, beste batutan gutxiago, eta eta gero hori, ja, ezin dozu lauki jendea inbeste egunetan etxean, nik ikuste dut ezin dela, hortan da konfinamentu bat, benetan badagoela, legez dago konfinamentua, dekretuz, baina gero ia jeitsi zeik eta normaltasunez urten. Maskarillarekin daola, baina normaltasunez. Eta zeueri honek danak, zela eragin dotzue lanari dagokizunez? Hombre, lanari, azkenean oso zaila da, ez? Gure lana askotan izaten da, gure lana da, kooperatibak edo asoziazioak edo horla bultzatzea, hortan jendearekin kontaktu asko behar da, jendearekin egon eta hola, eta klaro honek egin dau asko atzeratzea, gauzak asko atzeratzea. Egia da, oin virtualki egiten ditugula batzar asko, baina klaro, guk lan egiten dugun jende askorekin virtualki ezin da ez egin, hondekan. Bai, atzeratzen dago, asko atzeratu dago. 6 hilabete korriru beharko dago gauzia atzeruta. Mundukide Fundazioantzat zabitz lanian, ezta? Bai, ni Mundukiden nago, ja urte batzuk dela, bai. Eta zeintzuk dira fundazioak bertan dakon zereginak edo helburuak edo? Hemen dala gutxi heldu ginen, 2018an hasi ginen lanean, Mundukide muruan Paston, 2018, baina urrian ja, eta egiten dugu berziklatzaileen kooperatiba batekin lan, berziklatzailean gabitzena da, hemengo kaleko berziklatzaileekin da, kooperatiba indartzen eta gero Pasto hiriko berziklatzaile denak batzen. Hori da egiten dugun lana, hori da lanetako bat. Hor pasatu gara, 35 pertsona die kooperatiban, bila gutxi gora bera elkartu ditugu aliantza baten bidez, 250 pertsona. Eta gero bestaldetik gabitu bai hemen hegoalderuntza Pastoak dira indigena batzuk eta Pastoko herriaren nekazaritzan, hor ja nekazaritzan ekoizten da pixkat bat nekazaritza suspertzen eta irten bide ekonomiko bat ematen ez, Pastoen herriari. Horko errealitatea guztiz desberdina da, ezta, hemengoarekiko? Errealitatea desberdina da, gero hirian Pastoko hiria, da Latinoamerikako hiri bat, eurendako txikitsua ez, baina guretzako hiri handi bat izango zana, ez 400.000 biztanlekoa, baina gero zerbitzuetan dagoela ez da kaser ikusirik hemengo 400.000 biztanlek, ero Euskal Herriko 400.000 biztanlek, ez? Azkenean da herritxo bat da.
Naiz eta baten biztanleria eduki herritxo bada. Eta gero hemetik berutza bai, hau da handeetan gaude. Hemen bizina 6.000 metrotan, eta hemetik hori. Muga dakagu Ekuador, eta Pasto eta Ekuador bitartean, hor dago Pastuen hiria, hor jada nekazaritzan kokatzen garen lekua. Eta nekazaritza alorrian, ze behar dituzte horko nekazarixek edo zein ja horko egoeria? Hemen nekazaritza hondikan da subsistentziako nekazaritza bat. Osea, gehienek eukitzen daue 3-4 behi, horrekin egunean 30-40 litrora heltzen diez, eta horrekin bizi dira gehien bat esneak emuten dau, esneak emuten dut dirua, bizitzeko. Eta gero asko patata, tipula, eta gero beste gauza txikikin bizi dira, baina oso minifundioa da dena, oso lur gutxi dauzkate nekazariek, eta honekan nekazaritzaren bizitza hemen nahiko prekarioa da, Osea, azkenean etxeak oso etxe polita, baina antxinakoak, ez daukate komunik barruan, eta esebez, eta... Zeuretako pertsonalki, Asier, realidade desberdinak ezauketan zabit, Mozambiken, Brasilen, oin Kolombian, zer emuten dutzu zuri lan honek? Bueno, lehenik lana da, baina gero, egia da, errealitate asko ezauketan dozula, jendearekin gu asko egon behar gara kontaktuan. Ezauketan dozu realitateak hau ez da bidaiatzea moruan, ezauketan dozu barnetik, aldan barnetik, bani pasatzen dut azkenean 2-4 urtera leku bakoitzean, baina bai oso esperientzia betegarria da, eta ikusten duzu leku gehienetan jendea obera doala, ikusten duzu proiektuak bai emuten dutzela beste gauza bat, jendeari, eta horrek asko betetzen zaitu, bai oso polita da. Eta aparte, hori, esperientzia errealitate desberdinak ikusi, eta horre bai eraitzen dutzu burua pixkat zabaltzia. Zenaiko buru gogorra gara gehienetan da pixkat zabaltzia. 2018ko irailetik zauz hor, Kolombian, Asier, aurrera begira, ze asmoak otzu, ondiok gehalketako asmoa hor, edo? Ondikan oso denpora gutxi, urte terdi, ondikan esan digun gabitzela ezagutzen zer da bien gertatzen emetik, Hortan, polita izeten da, usten duzunean zehozer, aurreruntza doiala, eta proiektua obera doiala, eta ikusten dela eragin bat, Hortan, pixkatxo bat hori ikusi arte, emetik geratuko nazni, Benta beste 2 urte, Oso ondo, Asier, segi gogor lanian orduan, eta mila esker zeure esperientzia gurekin partekaketiatik. Ondo segi? Berdin, eskerrik asko zuei. Agur, zeharkada bat.